€20 gamo bengatik. Jakin izan manu lagun bati esango nion. Erdi prezian lortzen dizkit. Eta gainera, freskoak. Nik hori 5-3-2 batekin konponduko nuke. Eta aire. Haiek adinak horratuko banu, 8 sartuko nituzke partiduko. Ezkerrekoa izango haiz, baina Urreazpikoa onona, Ni elkarrizketaren alde nago, baina demokrateekin. Ez du nahi legala jarri dituztenekin. Ez feminismoa, ez machismoa. Hemen berditasuna. Inoz hau behar dun, estatuaz fiatzeko. Nire modua egin behar dut. Pentsio pribatuak, ostia, pentsio pribatuak. Langabeziak behira egin dezan, enpresei zerar jatxi bar zaizkiela, enplegua sortza zaiek arduratzen direla. Ni greben alde nago. Hori bai, besteok molestatu gabe.